hementxe dago. Helburuak legebiltzarreko agerraldian zehaztu zuenez, 31 irakaslek baino ez dute oraingoz jaso, baina DBH bat eta DBH bi mailako 77 ikasgeletara iritsi da ikasturte honetan. Esan dugu Abadiñoko institutuan zaudela eta ez kasualitatez bertako institutua delako aitzindaritza horretan ari denetako bat. Hori da, sentsibilitate bereziz aritu dira ongizate emozionalean azken urte hauetan, ikasgeletan suizidioari aurre egiteko ziur programan aurrena eta ongizate emozionala ikasleekin lantzen gero. Tolosan bezala, hemen ere badute gela berezi bat, hemen arnasgunea deitzen diote, gela goxo-goxoa da hau ere, hemen ere paretak goxo daude, paper politez jantziak, kartel bereziak badaude, eta hementxe gaude oraintxe sofa batean eserita, ikasleak hartzen dituzten bezalaxe Sonia Oceja irakaslea eta Marta López de Mendoza zuzendaria. Hirurak hementxe sofan eserita egunon. Egunon. Sonia, ikastetxe honetan soin hezkuntzako irakaslea zarazu, tutorea ere bai, eta orain ongizate emozionaleko irakasle ere bai, urrats hori egitea erabaki duzuelako aurten, zer erakusten ari zarete ikaslei, zer erakusten hasi zarete ikasle hoiei? Bueno, ongizate fisiko eta emozionala, izenak dioen bezala alderdi biditu, ongizate edo osasun fisikoa eta bestaldetik emozionala. Eta batez ere emozionaldetik irakasten duguna edo saiatzen garena irakasten da zeintzu diezen emozioak, zelan sentitzen ditugun, pertsona bakoitzak modu ezberdinetan sentitzen ditugulako, nola, zer, norekin, eta gero kudeatzeko, gure emozioak kudeatzeko pauta batzuk gero ematen ditugu. Azaldun behar da ikasgai hau ez dela denontzako baizik eta hautazko ikasgai da. Orduan ez da guztietara, ez da ikasle guztietara heltzen. Hautazkoa eta DBH-ko ikasleentzat. Bai, DBH lehenengo, bigarren da hirugarren mailan. Ikusi duzu hemen hautazko gisa sikera eman beharra dagoela ikasgai hau indartu behar dela gaztetxo hoien resilientzia. Marta, 4 urte hauetan zuk zuzendaritzatik ikusi duzun bilakaerak bultzatu zaituzte urrats hau ematera. Bai, gero eta gehiago dira sortzen diren kasuak eta horrexegatik guretzat arnasgune gela hau guztiz baliabide beharrezkoa bihurtu egin da. Alesek hain ondo esan dagoen moduan gu ez gara terapeutak, baina detekzio mailan oso funtsezkoa garaz, gugana jotzen dute gero eta gehiago, beraien sentimentuak eta emozioak helaraztera. Eta azken aldian jaso dugun formazio horren bitartez, detekzioa gero eta arinago gauzatzen da eta hortik aurrera laguntza eskatzen dugu kanpoko erakundei eta lehendabizi ikuskaritza eta berritzegune nagusiari. Gela honetara etortzen dira ikasleak, lasaitzeko beharra duten ikasleak, beti irakasle batekin lagunduta, ez da, Sonia? Bai, horrela da, beti irakasle batekin lagunduta eta bertan egiten dana kausu bakoitzean desberdine da, baina batez ere entzute aktiboa egiten da. Ikasleak nahi badugu zerbait azaldu, zerbait nahi badau espresatu zerbait, entzun egiten zaio, baina beste kasu batzuetan egotea baino ez da. Egotea lasaitzeko eta bere gauzetaz pentsetako. Eduki egin behar dute ordea norekin egon eta orain eskatzen duzuena da ikastetxeetatik, zentruetatik baliabideak honetara ere iritsi ahal izateko. Bai, hori da, OBK arduradun horrentzat ordu esleipen. OBK esango dugu dela ongizate eta babeserako koordinatzailea. Hori da, baina normalian ikasleriak berak hautatzen du bere referentziasko pertsona. Esan nahi dodana da, OBK arduradun bat egon daiteke DBH-ko ikastetxe guztizetan bebai orientatzaile figura dau, baina kasu horietan entzuteko prest dagoen hori beraiek hautatua izan bida.
gertuko pertsona binkuloa sortu behar da entzute aktibo horretan. Eta horietako badaude pertsona batzuk bereziki doaiak badituztenak, Sonia da horietako bat, hautazko ikasgaia ere ematen duena, datorren urtean ere eskaintzeko asmoa duzuen, nolako harrera izan du? Bai, ikasle mordo bat dauzkagu, espero baino gehiago, eta datorren urtean jarraituko dugu noski, eta ni nero partez da ikasgai bat, gauza asko egin daitezke, eta laguntza handia eman daiteke, zoragarrian ere ikuspuntutik. DBH bat eta DBH bi mailetarako pentsatutako asmoak dira hauek, Alex, 13-14 urteko ikasgeletan egiten den akonpainamentu bat hau, transizio urte horiek, neraberezarako urte horiek badirelako ongizate horretan oso gakoa, ezta? Bai, neurobiologikoki ez, aldaketa asko ematen dira.